Bilboko Euskalduna Jauregian, Euskal Herriko Telekomunikazio ingeniarien elkargoak antolatuta, teknologia berrien inguruan hitz egiten aritu dira. Proiektu interesgarrienek saria jaso dute eta Inigo, hain ez ezagun egiten zaion mundu horretaz gehiago jakitera joan da. Lagunok Euskaldunok gastronomiaren abanguardian egoteaz gain, beste pintxo bat mesedez. Informazio eta komunikazio teknologietan ere puntaren puntan gabiltza. Ez dagoela estaldularik, gaur. Hemen Euskalduna Jauregian teleko gaua. Zer da hori? Teleko gaua da Euskal Herriko telekomunikazio ingeniarien elkargoak eta elkarteak eitzen dagoen jardunaldi bat bi urtetik bi urtera, bertako profesionalak eta bai enpresak batuteko eta networking egiteko. Txartelak aldatu, ni naiz hau egiten du, zuk zer egiten duzu, biok elkar lan egin aldugu, eta hori da networking. Begira, hauek txartelak aldatzen ari dira, kromoak ez dira, ezta? Roberto Santos, direktor, hemen dira dena dira zuzendariak, Egia da telekoak, pizkat serioak eta hola arraro xamarrak direla. Bueno, ez dakit, igual, segun eta non bai, baina hemen gaur ikusten duzu zelako giroa. Zuk uste duzu komunikazio teknologia berri hauek libreak izan behar dutela, hau da, demokratikoak jende guztiaren gana heldu behar direla? Libreagoak bizentzutan, denon eskure izatea eta denoi ailegatzeko, ez? Hori da helburua eta erronka. Eta honek guztiarekin batela sari banaketa. Bai, hori ze. Azkenengo bi urtietan, enpresarik garrantzitsuenetari moten dutzegue lausari ezberdin. Gastronomiak eta teknologiak bat egiten dutenean, zelako gauza politxa izaten da, Bueno, teknologia erabilgarra izan behar da, ez dakit lortu dugun zehozer hau bezain erabilgarria denik, baina Amestel enpresa, sorionak, zuok ere saria jaso dozue, zer egiten dozue? Gure proiektua realitatean dituko tresna bat erabiltzen du, eta erabiltzen dugu aniztasun funtzionala daukaten umeekin, eta bere inklusioa horren bitartez lantzen dugu. Etorkizun hurbil baterako zeintzuk gauza ikusiko ditugu? Ikusiko duguna da, alde batetik, ja ez pertsonak elkarren artean komunikatzea, baita etxeko tresna gehienak internetera konektatuta egotea. Pulserak internetera konektatuta, txakurrari janari ematen dion makina internetera konektatuta, telekomunikazio guztiak noski, domotika, hori dator, baino serion, eta datozen hilabetetan. Ez da egia hemen teknologia berri asko sortzen dala, baina gero txinatarrek dena kopiatzen dutela. Bai, gure eskola ingeniariko eta teleko eskola hemen Bilbokoa hobeena da, eta nik uste dut txinoa gero hona etorten dira, eta dena kopiatzen dira, bai. Euskal Herria komunikazio, informazio, teknologietan hortxe abanguardian baldin badago, hori dominatuz gero mundua dominatuko dugu. Hori munduaren dominazioa zera, izkutuko estrategia, baina hor dago, hor dago. Ezin dugu esan argi eta garbi, bestela, beste guztia beldurrez ibiliko dira. Euskalduna Jauregitik teleko gaua, enekok eta biok, hementxe afaldu, eta horixe, bidaiei inbidia emango diegu. Euskal Herria zuzenean, agur, Sara, maja. Agur. Bilboko Euskalduna Jauregian, Euskal Herriko Telekomunikazio ingeniarien elkargoak antolatuta, teknologia berrien inguruan hitz egiten aritu dira. Proiektu interesgarrienek saria jaso dute eta Inigo, hain ez ezagun egiten zaion mundu horretaz gehiago jakitera joan da. Lagunok Euskaldunok gastronomiaren abanguardian egoteaz gain, beste pintxo bat mesedez. Informazio eta komunikazio teknologietan ere puntaren puntan gabiltza. Ez dagoela estaldularik, gaur. Hemen Euskalduna Jauregian teleko gaua. Zer da hori? Teleko gaua da Euskal Herriko telekomunikazio ingeniarien elkargoak eta elkarteak eitzen dagoen jardunaldi bat bi urtetik bi urtera, bertako profesionalak eta bai enpresak batuteko eta networking egiteko. Txartelak aldatu, ni naiz hau egiten du, zuk zer egiten duzu, biok elkar lan egin aldugu, eta hori da networking. Begira, hauek txartelak aldatzen ari dira, kromoak ez dira, ezta? Roberto Santos, direktor, hemen dira dena dira zuzendariak, Egia da telekoak, pizkat serioak eta hola arraro xamarrak direla. Bueno, ez dakit, igual, segun eta non bai, baina hemen gaur ikusten duzu zelako giroa. Zuk uste duzu komunikazio teknologia berri hauek libreak izan behar dutela, hau da, demokratikoak jende guztiaren gana heldu behar direla? Libreagoak bizentzutan, denon eskure izatea eta denoi ailegatzeko, ez? Hori da helburua eta erronka. Eta honek guztiarekin batela sari banaketa.
Bai, hori ze. Azkenengo 2 urtietan, enpresarik garrantzitsuenetari moten dutzegu lausari ezberdin. Gastronomiak eta teknologiak bat egiten dutenean, zelako gauza politxa izaten da, Bueno, teknologia erabilgarra izan behar da, ez dakit lortu dugun zehozer hau bezain erabilgarria denik, baina bueno. Amestel enpresa, zorionak, zuok ere saria jaso dozue. Zer egiten dozue? Gure proiektua errealitatean dituko tresna bat erabiltzen du, eta erabiltzen dugu aniztasun funtzionala daukaten umeekin, eta bere inklusioa horren bitartez lantzen dugu. Etorkizun hurbil baterako zeintzuk gauza ikusiko ditugu? Bueno, ikusiko duguna da, alde batetik, ja ez pertsonak elkarren artean komunikatzea, baita etxeko tresna gehienak internetera konektatuta egotea. Pulserak internetera konektatuta, txakurrari janari ematen dion makina internetera konektatuta, telekomunikazio guztiak noski, domotika, hori dator, baino serion, eta datozen hilabetetan. Ez da egia hemen teknologia berri asko sortzen dala, baina gero txinatarrek dena kopiatzen dutela. Bai, gure eskola ingeniariko eta teleko eskola hemen Bilbokoa, hobeena da. Eta nik uste dut txinoak gero hona etorten dira, eta dena kopiatzen dira, bai. Euskal Herria komunikazio, informazio, teknologietan hortxe abanguardian baldin badago, hori dominatuz gero mundua dominatuko dugu. Bueno, hori munduaren dominazioa izkutuko estrategia, baina hor dago, ez hor dago. Ezin dugu esan argi eta garbi, beste guztia beldurrez ibiliko dira. Euskalduna Jauregitik teleko gaua, Enekok eta biok, hementxe afaldu, eta horixe, bidaiei inbidia emango diegu. Euskal Herria zuzenean, agur, Sara, maja. Agur.